Lagunok, eguerdion, eta ongi etorri txorienera. Hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturreta, biharzeta, kontu pila bat. Alaxe da. Ondo laburtu oso. Eguraldi ona, bueno, gurean, hemen txorien emitzat eguraldi ona. Txorieneko mikrokliman. Hori, zuenean ez dakidu nolako ingo den, baina hemen ederra daukagu. Eta, esan dagoen nik hori, bestela mundu osua gero etorriko da txorienera, holan, gura ditxarra itxen dagoenean, hasti garragan, esango da, txorienen eguzkixa da. Etorri jateko zerbait aurkituko dugu, eta espadao, kafia gutxinez danontzako prestatuko du. Eta bestela barruko makinera jungo gara, lasai ebe. Bueno, nik aurra arrautza kontuekin etorriko naiz, ningo ditut holan arrautza bete batzuk, eta hauek gero gainerre ingo ditu labian sartuta tomate saltza batekin. Erreza, goxua, atzo astelen veganoa izan genuen, baina gaurkoan ere, arrautzak kenduta, bestela barazki jalentzako izango zen errezeta bat. Aukeran nahi izan ezkero, urdai azpiko ero sartu alzaio honi. Baina, gaur horrela utziko du. Kontatuko dizuet, nola ingo du. Kipula eta baratxuria txigitu, eta hauek erregosten jarriko ditu olio pixkatekin. Bitartean, tomatea laukita moztu eta bertara gehitu. Utzi erregosten, albak ostoatzu bota, birrindu eta azkenean olibak txikituta gehituko dizkiu eta gortingo du beroko. Arrautzak 10 minutuz egosi, atara gorringoak, gorringoiek ziaperekin, persiarekin, parmako gazta pixkatekin nahasi eta hoiekin bete ingo ditu berriro arrautza zuringoak. Moldeko ogia frigitu eta gero labera sartu aldan errepilo batzuetan jarriko dugu arrautza egosi pare bat, beteak, noski, gero ogi kurruskari pusketa batzuk, tomatearekin estali, parmako gazta berriro gainetik eta labera sartuko ditu gainerretzen, 5-10 minutuz. Orduan izango da, holako arrautza bete batzuk, baina berezitasun moduan daramatena da, lehen kontrain tomate saltzak azeitunak izango ditula gero azkenean, pusketak eta pixitasuna izango du, eta labean gainerreko dugula. Hortako, holako kasolatxoak, gero erabiliko ditugunek bustinezkoak, gero hor bitxikian eskan, eta hauek erabilpen eman behar zaila, eta hemen dauzkagunez erabilingo ditu. Urrengoan, Katalunia krema bat ero egin beharko dut. Orduan lehengoa hori esan dakoa, oliba olio txorrota da bat, eta jarriko dut hemen kipula erregosten, gero tomate saltza bat eiteko, baina, berezitasuna dauka, oliba botako izkiogula, gero. Oso ondo. Eta arrautzak bai egosin biko dituz, ezta? Arrautzak egosi, bai. Lehengo hau martxan, eta gero arrautzak egosten, 10 minutu. Oso ondo. Arrautzak normalean egoste ditugu hori gatzapur batekin, hau jendeak pentsatzen dau bakarrik dela, puntu gasixa emoteko, baina bai, aditu batzuk teoria badaukie, itxen dauela zuringua eta gorringua hobeto edo kompaktu haua mantendu, lan zentraua. Hori ospinakin da gehiago, nik gatzana da, nik gatza egia da, gatzasko asko, baina asko botatzen badizu, zuritu errezau zuritzen diela. Gaz pila bat, baina gatza beldu hartu, brum! Igual gasixa bebatarako da. Ez zurgatzen du pixkat, nik inoiz ez dut, arrautza zuringo gazirik jandozu inoiz. Nik inoiz ez. Ez, egizan ez. Baina ez dotzatelako lan hainbeste botatzen. Ez, baina nahi dut esan, guk hori izan genduen, egun baten ingenduen showcookin bat, eta gaina neko sukaldaria hon zan tartean, eta horren gaia atarazan ez, baina horren beste gatz ez dakizet, da gero gure artean galdu, baina zuk inoiz gazirik jandozu. Eta egi esan denok ez, ez, arrautzak gazirik ez. Arrautzak hartzen du, gatz, baina ez du, gehiago da, laguntzen du zuritzen. Pentsauzik bai, 10 minutu bakarri dauzela egosten orduan, ez dala bestagore egon diela 3 orduz gatz pila batekin orduan, 10 minutuko egosketa batek, eman liketzan gatza, ez da, ondisa. Nik gatzana eta ospinara bai entzun dut, arrautzak galdarrestatzen dituzunean, hau da, horrek bai, mantentzen dago arrautza kompaktu, eta urberuakin batera, horrek bai, baina bestela. Arrautzak egosteko garaian, ospina erabilita, bai egiten duena arrautza batzuk badakizu egosten zu altu egi badao, eta oskola espadauka ondo, puskatu egiten dira, ez? Eta nola zuringo ateratzen da. Ospina botatzen badio zuringo hori bilduta geratzen da, ez da horren beste ateratzen, gutxiago ateratzen da. Baina nien ez ospinzalea, erabiltzekotan egosietan erabiliko nuke, ze hor zaporerik ez di ematen, galdarraztatuetan ematen dio zaporea. Nik inoiz galdarraztatua egin dudanean, hor egin aldana da gero, utzi beste lapiko bat, hemen, urgarbiarekin, eta galdarraztatua da gero pasatu hortik, epela, eta gero lehortu. Hori bai izan dut, baina bestela... Holan, ospinan zapore hori kentzeko. Zapore hori kentzeko. Ordan horrekin lortzen dugu, bilduta geratzea arrautza, zuringoa ez irikitzea asko, baina zaporek eta ospinan zapore gabe. Baina arrautza freskoa badira, hor betikoa. Freskoak baldin badira arrautzak, bilduta egongo dira beti. Gero eta zarrago arrautzak, gero eta gehiago irekiko da. Nikin nahen horako truko bat, horako irestontzi baten jarri, hor arrautzak, eta arrautzai sobratzen jakon hori ura,
kendu itxen da orduan itxen dozu olako, sardexeakin olako bueltatxo batzuk ura bero dauenean, eta horra botatzen zu irestontzitik olan zuzenian. Eta holan beba itxen da nahiko oropiltxo hori, galdar estatutan noski egosixetan, egosterik holan enbida. Osea, ura, gatza, eta arrautza. Eta ez dauko misteria hundixena holan da, denborakin jolastia. Batzutan, nik ikusten dutenean, bakit sukadaritzan maniak eta badauzela. Ni bakitzu ze idaukatalan mania haundixa. Zeri? Ikusten dutenean arrautza bat egozixa, eta barruko geruza bat, barruko gorringoan geruza bat olan marroiskaldera. Hori da gehiagi hozi dutela. Hori niri, ez dakit baina motu ez da, moruan. Eta igual jatetxe batera noia eta olako entxala baten, daukot olako arrautze gozizati bat horrekin. Astu inzaiela, hori da, sukaldariak utzi dula zutan. Bai. Eta astu inzaiola ataratzea, eta 10 minutuak, zehor azkenean, 8-10 minutu bitartean joten da, hor denbora gutxi gora bera. Hori bai, urrotzetik hasita. Ez da berdina ur berotik hasten bagara eta arrautza sartu, hor 10-12 minutu beharko genituzke, baina urrotzetik hasita. Irakiten den azten da momentutik, guri eskolan beti, ez zioten, 10 minutu. 10 minutukin normalean beti ondo atatzen da. Barrukoa, pixka gorritxo honen badu, 8 minutu. Baina ez dela, eta hortik gero, uste bauza, 15 minutu, 20 minutu, patre esan dena. Marroiska, gris itxura hori, itxusi hori hartzen du, eta... Ez da, bai... Eta gainera, ura irekiten dagoenean, da gero, arrautza botatzen bozu hor, azkenian apurtzeko, errexaua. Eta hori, 8-10 minututan egositxe egongo ziren, baina beste puntu batzuk bebai badauz. 5-6 minutu artean, arrautzan zuringua egongo da egositxa, baina gorringua likido xamar, hor, gozarixetan eta, hemen ez da, hainbeste ikusten, baina erresuma batuan, aurkitzen da, bai, horako goportxo txikitxo batzuk, ontzitxo txikitxo batzuk, arrautza jartzeko, kraskatu itxen daue goitxik eta koiara batekin, hori gozatzeko, ez? Uretik pasatutako arrautza da itzan. Hori hoteletan oso ikoa da. Bai, ez da? Eta erlojutxu bat, erloju ezberdinak baten dira, ero norberak hartu, eta hori, bada hori, 5 minutu eta ero gaina daukazu hori, ez? Jartzeko katxarro batan arrautza nolako zulotxo batekin, klak, hor jakin, behar, ero klok, iriki tapa, gero ogiarekin busti barrukoa. Zui, gustatzen atzo? Fine gisa. Ez, nik hoteletan, beti hartzen dudana, arrautzen askia. Bai. Arrautzen askia beti hartzen du. Hori gustatzen. Ni beti arrautza frigitu, edo plantxan, edo. Nik arrautzen askia. Kipula hemen erregosten, gazpixia bota diot, baratxuria bota diot, hemen utziko dugu. Eta bain tomatea jungo naiz mosten, laukitxotan. Erotu gabe, ez da, gero, azkenean birrindu ingo dugu albakarekin. Orduan, txikitu indut gehien bat askarrago erregosteko. Eta hor bestaldetik, arrautzak urrotzarekin eta gatz desenterekin, irakiten azten denetik, 10 minutu hartuko diegu, eta ero kanpora, ostu, hori bebai, garantzitsua. Kendu, atera, eta urrotzetan moztu inbar dugu egosketa hori, Osondo. Eta zu, hoteletara eta soiezenien orduan nahaskixak, baina orokorrean arrautza holan egosten dozunean, ze gustatzen gatzu holan trinko, edo gustatzen gatzu geixau 6 minututara holan gelditzen dela gorringua apurtxo bat krematxu, edo... 10 minutuko naiz ni. Bai, egosita, ondo egosita. Eguneko egozia, eta ondo. Bai, ez dut, arrautza egosirik egin zen gure txien, hori lehengune epatu dut nizuna horrean, ensaladai arruziarra. Bai. Eta bestela, holako udan daulan, pasta ensaladai, arroza ensaladai daulan botatzen diet, baina arrautzak egosteko ituraik ez daukat. Ez daukazu? Ez du arrautza egosirik jaten. Arrautza egosixa, bai, entzalada kanperandako lan patata egosixa eta asenario egosixa eta hori, arrautza, jartzeotzat, eta, bai, nik uste dut, holan. Bai, bestela arrautza... Arrautza frigituta eta tortillan beti. Frigituta eta tortillan, gu tortillak, gozaltzeko askotan gure unean. Sopan, bai, betxu, egisa da. Ontxe akorda, unaz nik, betxu, puriak eta itxe ditu danean, igual, kalabaza krema eta holan, ogi frigitsua jarri baino, askotan jartzeotzat arrautza egosixa. Bai, eta holan asko itxe ditut. Gure etxean gozari berezi moduan urdai azpiko egosiaren tortilla batzutan, astian egun batero bi aldiz txikiak eskatzen dira. Hori da, tortilla jamon jora, eta... Venga, bazen. Eta horregia da, beti egiten du 6 arrautzakoa, iruntzako. Pentsatzen berentzako bakarrik, hasiko da. Eta hor, aitea lehenago normalen gozalduta egoten da, beraiek altzatzen dirako, baina kapritxo txiki, nire oso... Ni txikiran zenbat urdai azpiko egosi tortilla janditu da, nire izebak tiabibik ite zituen hori, hartu eta nire akorda hordeko, platara arrautzak kraskatuta, eta gure izekin botatzen ziren pila bat.
Exagerau. Zan, urdaiazpiko gehiago. Egozia eta arrautza. Eta arrautza zerbait hori heltzeko, batzeko. Baina, eta horren oroitzapena daukat, eta zenbat janete ditudan, eta gaur egun oraindik, bueno, egia esan hori izan da, umei jartzen didanean, normalean, extra jartzen dut, niretzako ere. Hauek, irakiten, sua jetxiko diogu, eta denbora. 10 minutu. Oso ondo. Eta, bueno, guk esaten dugunean, horrek arrautzak ditxu ez. Normalean, espresio hori daulotuta kemenakin, edo, bueno, hori adierazi nahi dau. Asaiki da. Bueno, jatorrixa argi dago ez. Jatorrixa aputxo bat, bueno, matxista da, edo, eta emakumiei, bueno, gaur egun nik entzuten dut, horrek obarixuak badauko bai. Ez, emakumien gana bai, ontxe, bueno, hortik jotzen da. Eta hemen, galetze hostie. Zuk arrautzak aldituzu, kementxua altzara? Kementxua? Ni? Bai, zu konkretu gizigorik urrieta. Kementxua eroa igual. Ero puntu gehiago arrautza baino. Esto zu arriskoa ikusten. Bai, hortan filtro pixkat eukitea konbeniko litzaidak. Ez duzu adrenalea kontuan eta esaten duzu edo? Denetan? Gauza batzutan, esaten da, adinak egin aurrera zoaz, da gauzak hausnartzen eta pentsatzen da ikasten duzu, eta itxauten, ze adinetan izaten da hori, ez da inoiz datorren, etorreko da alako baten. Bai, esaten da, adin batekin, baina ze adinekin. Hori da, nik ez diate esan ze adin, oraindik itxauten nago, etorreko da, esperantza ez dut galtzen, noski. Eta, bueno, normalean, adrenalina kontuak eta asko gustatzen dizkit, eta abiadura gustatzen zait, eta hori bai. Baina, bueno, gero, egunerokotasunean, hortan ere, ez dakit, lanean, enpresa jendian ero, animatzen direna zerbait berria montatzera. Horiek ere, adore pila bat, horrek oso hori da, hori bai, basu. Ez dut pentsatzen hori kemena... Zelan ez ez. Bueno, hor, egia da, hor bi aukera dozu. Ero ondo atatzen da, ero gaizki atatzen da. Ikasi beti ikasiko dozu. Ondo ataratzen bada ikasiko dozu, ondo dala, eta gaizki ataratzen bada ikasten dozu. Bueno, hau ez da bidea. Urrengorako ikasi indo. Bai, baina nik uste dut aldozula 3 gauzain. Bota. Irabazi, galdu, edo ikasi, baina batzutan ez datoz lotuta. Ze batzuk itxen daue errepikatu bolan gerozetak itxuta, da bardina orduan, 3 gauza desberdin die da ikasi, badau txarto egin da ikasi, baina badaue txarto egin da ez ikasi. Nik egia da ikasi doanean, kirol munduan, Bai. Goratzen naiz, lasterketak irabazten nituen, eta dena ondo, bukatu da lasterketa, irabazi dut, eta ja, naiz eta agian utzak egin nituen, momentu txar bat egon zen, baina gero, bueno, ero fizikoki ondo egotearen, ero suertegatik ero, aurrera egin, eta irabazin duzu. Baina ez duzu ikasten, esaten zu, venga, urrengora. Baina ja lasterketa batean, ero kirol batean, gaizki pasatu duzunean, sufritu duzunean esan duzu, ostra, eta gainera gaizki bukatu da asuntua, iritsi zara, bazuk espero zenuen aurrean bukatzea, eta ero 15garren, ero bendik zueroa sartuta bukatu duzu, holan 3-4 aldiz ataran dautela, hor ikasi dut, hor nik bai ikasi dut esaten. Bueno, txikito, hemen olakoetan, hemen hau behar da, gelditu behar da, eta eran jan, ero ez da gizar. Pero ez tozu hainbeste arrautza auki bier hor da, ez hain kementxua izan behar kasu horreita. Izan behar da batzutan buruarekin jokatu da, baina burua izaten da normalean gaizki pasatuta, ero. Gizakia bestela, ondo atera da, aurreko berriro. Nik kemena lortze behi, ausardia horrekin, da nik adibidez ikusten bat kalian baldin banoia, eta ikusten dut hor liskar bat edo burruko bat izkina baten, nik bestaldera behitxuta, agur. Osa horretako dena ez lan kementxua nintzen hor sartuko, lasai, ez dakiz. Ni hor, ni naiz, joan izan naiz. Hor hona dauka txikia naizela, normalen gainite pasatzen dieskuak eta holan. Ez da barazuik, holan txak. Eta lekua dukotzo. Nik horako gauzak gaizki ematen ditu. Ni eti borroka kontutan, inoiz naizen borrokalaria. Horrek, zaten da, saskibaloia gustatzen zizu? Ez gustatzen. Ez duzu ikusten. Nola gustatuko zait. Bueno, agian bai, osa badago jende txikia oso abila dala. Baina nahi dut esan, eta borroka oso txikitan borrokalaria zitzen. Ez duzu ikusten. Nik korrika oso hona izanaz, segatik, bueno, nire defentsa honena hori izalako. Eta, bueno, arrapatu, niri alba duzue. Hori, nire mutiak baldaro 33 neurtzen dau, eta beti, ez ezagunen batek, bueno, pertsona berri bat ezagutzen dagoenean, eta zu, saskibaloian ibiltzen zara. Ezetz. Hombre, kirol batzuk egia da oso lotuta doazela fisiko batzuk, kirol batzukin harreman handia, ez? Hor,
ez dauka zentzurik ikustea, gure lankidea moduko gorpuzkera bat, ero ibiltzen da moduan egiten duen modun korrika, eta ikustea, bueno, korrika egitea berak esaten, bueno, korrika, bai, hankaba bestearen atzetik, erabaten. Txantxa da, autotak. Nori buruz, Ezen kasuri, ezen kasuri. Ez dutzu kasuri pitxen. Ez da, utzi, gaixua, bakizu triste gola gaur, ez? Zeba, ha? Atzo, erroskila bat ere ez zioten utzi. Benetan? Bat ere ez. Eta intzinun, Bai, inik joan batzuk. Bat ere ez. Ez dakize gertatu zala, ez da ibil izan ez dakize gertatu zala, ni badakit, hemen taldeki die, karo, gauza goxua dauzen hor, segitxuan desagertzen dio, brokolia da olakoak itxe ditugunean, bai, bera da horrekoa. Taperrak eta ekartzen die, eta ez die betete, baina, bai, roskiak eta olakoa dauzenean. Baina, gozo salea da, maite ditu gozoa. Bueno, baina gaur bai, biherrez da oso goxo dauzka aukeratzeko, zelan doia esonek arrautzak? Bale, arrautzak, hementxe, 6 minutu. Ez, hori da, temperatura. Denbora hemen sartu dira. Bale. Baina, lasai. Bueno, pues 6 minutu. Bera, geldituko da, hori da. 5 minutero faltase, erdia indituzte, hemen tomatea pixkanaka erregosten, eta persila indudana da, hau, moztu dut, eta persila jungo da gero arrautzak betetzeko. Oso, no? Hale bat, koiaraka daro, xeetuta, gorringoai, botako diot. Oiningo dudana da, albaka ona gehituko dut, pixka naztriko dut, eta albakarekin daola birrindu ingo dut. Eta gero bai eramango dut, behin birrinduta dagoenean, olibak, antxoakin betetako olibak, ez dira oliba ezurra behar. Bueno, antxoakin betetako olibak hor zalantza daukat. Zoa? Zezuk produktu hau erabiliko zu, eta askotan badakizu antxoaz beteta dauzenien. Antxoa bat egusten da hor, garbi eta garbi. Bueno, zelan esango zut. Antxoa pasta. Hori, antxoaz egindako pasta, sartzen daue antxoa biharrian, eta joan zen hastian zigorrek erabilizauen hau alginatoa, hau algetatik datorren produktu kimiko hori erabiltzen da pasak eitzeko bai. Alginatoarekin itzen da? Bai, alginatoakin itzen da, azkenean antxoakin nazi eta produktu desberdinekin pasta desberdinak itzen die, eta horrekin betetzen da. Hau da, ez da... Baina itxasoa sartu dugu, ez? Bai, itxasoa nun bait, eta antxoa besta normalin ez izaten die, ezur ondarrak, kontserbatzaileak, kolorantiak, eta, bueno, hor... Badauz kalitatiak eta kalitateak, Guk txiloeko bidaia batean, Alberto Aber gogoratzen da, nun izan zen, ostra, badaki, gogoratzen naiz, pandemia garaian, Costa Braban grabatu genuen, eta egon ginen, enaiz batzen zer izan, baina hangoak oso ohikoa ziren antxoaz betetako olibak, eta haiek antxoa, baina antxoa ia osoa zeukaten sartuta, bustana kanporantza ateratzen zen. Eta enaiz goratzen, oin, bera gortako buru hobea. La eskalan hori da. Eta, egon ginen horrelako bertako denda batean, konserbak eta saltzen zituztenak eta... Horrek garestixak izango zen, antxoa bat aukitzen badau benetaztua... Osa, esan osua, baina, bueno, nahi dut esan, ikusi jenzala antxoa pusketa, barruan zeukatela, pusketa, esaten zuen. Hau, ez da makinaik hau egiteko, hau banan, pertsona bat ibili da hemen, ezurrak du, gero antxoak, lehengo hori bagatzetan, ero onduero, sartu, gainera, zeuden antxoak marinatutakoak, sartu hauek, bokeroiak ero bezalakoak, eta besteak oliotakoak ere sartuta. Eta esan da, hauek, bai dira, benetako, olibak antxoaz beteak. Hortan normalian, la eskalera ez basarien joeten, eta supermerkatura edo, olibak eta holande saltza dituzten merkatuko postuan erosten badituzue, fijau izarie euneko zenbat antxua daukien. Espainia mailan 3 holan berezitasun desberdin dauz, segunda, primera eta extra. Eta orduan horrek esaten dutzu euneko zenbat dan antxoa eta euneko zenbat dan beste gehigarri bat. Denakin bezala orduan, hortara estratara joan bergara, ez? Bai, eta ez da onena, eta horrek bermatzen dutzu euneko 88 minimo izan dugu dala antxoa. Eta euneko 12 beste gauza bat. Baina ebidez, segundakuak, euneko 25 gehigarrixak eta euneko 75 maksimo antxoa. Hau da, izan leike euneko 50 marrabe. Orduan, hortan estrara joaten bazara, onena bermatzen duzu. Hor normalean prezioetan behiratuta, horre aukera daukazu ibiltzea latan irakurtzena errestra ero zer dan, eta bestela prezioan bebai, hor
aldarak eta presio ezberdinak egoten dira, eta, bueno, normalean garestia ona ere izaten da. Eta inobesek ez da isela pentsau, horrekin ze antxoak omega 3 pila bat dauka, eta jendeak pentsauko da, bueno, honek olibak jan, eta honekin antxoa daukanez, jangote omega 3 bete arte, ez? Eguneko kopurua. Zerbait bai. Zerbait daukiko da, oliba holan bakarrik jatia baino, zehose gehiago bai, baina ez da arraina jatien modu. Eta olibak neurrian ere, nahiz eta koipea izan ona dira, baina hori ere neurrian. Azukrea, koiaraka da txiki bat. Nik holan tomatea egiten duanen saltza, azukre pixka botatzea gustatzen zait. Orduan oin, dantzan hasiko dago pixkanaka, jetxingo dut bira, eta honi gehituko izkiot gure antxoak. Honek ja, bitu, zeroan dago bintzat. Pipipi, hau ez da gelditzen. Gelditu da hemengoa. Ene. Berez, igual hor kanpoko gorringoan marroizkatarako da? Ez. Telebistako magiarekin ez. Ez. Ziur ez. Horretako gorringoa ateratzeko gris marroi hori, minutu asko, 15-20 minutu egun barra. Eta gu gorren beste, zango nuke, ez dara magula. 30 segundutxo edo 45 pasaudia, beraz ez da izango. Eta zuk, zigor, oliba kontutan, irik geixa gustatzen gatenak, honek ospin oliba aukitzen da benak, pipera utza, kuminoa, berakatza, eta horrek geixen gustatzen gatenak, zuk zein izango zeuke holan, olibak, bakitzu, merkatuko postuak horrek oliba pila bat dituztenak, zuk zeintzuk aukeratu dituzten. Txorienen genituenak, haiek, gobratzen zara, bota zuten, Bai, gogoratzen az. Betiak inzen itxula? Ingen itxula, eta netarik, ondu genitxula, hiru modo ezberdina, fetakin, bermutakin, Bai, egia esan, azeituna nik lagunekin bagaude, eta zerbait hartzen, eta ataratzen dituzte oliba batzuk, jaten ditu. Baina nik ez ditut erosten niretzako, ez ditut eskatzen nik. Gustatzen zaizki, baina enaiz esaten dana hori... Oliba salia. Salia bai, egoten badie, baina enaiz eskatzekoa. Ataratzen dizkiete, gustatzen dizkiet. Baina enaiz, holan... Osa, taberna botera soiz, eta ez ditzuzu eskatzen. Nik, lehena eskatuko jo, patata tortilla bat, ero... Baina, umiekin soiz zenean da, nik hilobekin eta joaten ezenean, beti, helduek eskatzen dugu, bermuta garagardotxo bat, ura gasakin, bestiak, eta umiek, beti mostua, eta beti, azeitunak, azeitunak, eskatu azeitunak. Gure patatak. Patatak. Patatak, jateko. Asteburutan rabak. Txikia, elur bala oso oliba salea, baina ekiri ematen baizkiu patata tortilla bat, erolako pintxo bat, aukeran pintxoa nahiago. Hori bai. Beti aukeren nahiago. Nik ben aixado tortilla patata oliba baino, Olibak hori, bakizu hori nahita, nahita dagoela, jendeak gehiago berateko, horrekin zentzua izango du, Zuk olibak hartzen dituzu, eta, horrek gatza eta daukatenez, beti eskatuko dizute zerbait gehiago beratzea, eta eskuti doaz. Bai, marketing gauzia. Bai, hori da. Ni hemen zuritzen hau, tomate saltza inda, ingo duan hau inda, hauek zuritu, gorringoak atara ingo ditut, hor katillo batera atarako ditut, eta esan dakoa, honi botako diet gorringo hauei, gorringoi bakarrik, persilla botako diet, ziapea botako diet, koiarakada erba ziapeana, eta parmako gazta 3 koiarakada ero botako diet. Ezberdinak izango dizen, normalean arrautzako lan gaztarekin, toko itxuriko lan betetako. Bai, ez dira, normalian hori egalusiakin, edo izaten die betiak, ez? Eta maionesa, baina ez, gureak kontutan izan gaur beroa jungo direla, labea dagoeneko 200 gradutan daukat, holakoetan bakizu beti labea erabili behar duzu lehenago, martxan jarri, 15-20 minutu lehenago, azten zaretenen ja beru egoteko. Oso ondo. Eta, arrautzei buruz gabizen ez berbaitzen, aipatuko dugu olako albiste bitxi bat. Eta Txinan, topau dugu arrautza, berezi bat, kurioso bat, 70 milioi urte ditxuna. Arrautza bat, 27 zentimetro, dauzka holan diametruan. Hori ustelduta gongo zaina, da. Ez da gezto probau. Da, dinosaurio arrautza bat. Fosila aurkitu dute, Fosila aurkitu daue, eta gainera bitxia da, oso arrarua da fosila hain egoera honian aurkitzia. Eta ikusi da, holan, hegazti bat. Eta hegazti baten fetua, ikusten da. Bai, Eta, harritxuin jakiez, gaur egungo hegaztixen oso antzerakoa da.
Eta orduan, eta, bueno, gaira fetuan olan posizioa, eta bai, antzerakotasunak, bueno, asko ditu da bat entzinua, nire argazkixan hemen ikusten da, eta ez dakit kurioso da ikusteko, egixasan, eta, bueno, hor da bizikertzen, gehiago nahi dituzte aurkitzu, azkenean konparaketak eta ikerkuntza gehiago garatzeko, baina, bueno, hor da notizia. Eta, holaxe, arrauz kontutan. Ze gauzak. Guk hemen, bueno, beraien familikoa, ostrukan izan dugu, ja handi askoak, 3 aldiz txorienen ibili izan ditugu ostrukan arrautzak, eta, bueno, jakin, ostrukaren arrautza badira, oioanan 24 beste. Pentsa ze tortilla, pusketa daiteken horrekin. Jarri eite benaiera, da ikusi, zelako arrautzen gauen hemen, zelako arrautza pizza izan zen ez da. Danetik gindu, baina egia da, bueno, kraskatzeko nahiko lan. Bueno, ikuste duzu, 10 minutu, hor denbora onda, baina nahiko, gorringoa gehiago dago, lan, zango dugu... Krematxu. Krematxu aldera, hori da. Niri holan guztetan. Egosi egia baino, Orduan, oin, gorringoak atara, eta hauek, bueno, behingo duna, sardeskarekin txikitu, eta gero, botako diogu, ziapea, gazta, eta perrexilla. Kuriosua da, arrautzekin eta, naiz eta hartu galeper arrautza, oioan arrautza, edo, bueno, lehen ostrukana esan dozuna, nik zaporez, hola, ez da asko behaldatzen. Koipe kontuan da, bebai, nutrizionalki begiratzen dozunean, koipe kontua, proteina kontua eta gramo 8 baten aldatzen da, ez da gauza holan, ez da ezberdintasun larri bat, eta zaporian nik, ez dakit, kentadat oso antzerakoak. Begiak itxita? Ekipo antzarranak izan zen oso krematxoak, ez? Antzarranak ingen duen, eta ero kuadriakoi behinien. Antzarra nadia, apurtxoa da ondixauak. Bai, arrautza apurtuak egin genituen, patatak fregitu, eta ero gainean jarri genion fua plantxan, eta ero antzarran arrautzak. Hori kuadrian? Hori kuadrian, txokoan inen, hemen txorienen inen lehengo. Txorien, hombre, niretzako kuadrian gauza asko prestatzen ditudanak, filtroa aurrena txorienen. Hau da, ez da kuadrianen esperimentua da ondo dauenean txorienera eta ala Euskal Herri osora zabaldu, baizik eta hemen probakein eta kuadriara eraman. Hori ere egiten du, baina egia da asko, hemen probatu ditudanak, gero, bueno, kuadriara, familira, lagunei, gabonetan da inditut asko, hemen beti probak. Bai. Perrezila, bi koiarakada, ziapea, koiarakada handi bat. Dillon ziapea gainera, holan pikante puntutxu bat orduan aukiko dago. Bai. Eta, gero, bukatzeko, gazta. Esan dakoa, 3 bat koiarakada gutxi gora bera. Begiz, gero gainetik botatzeko ze gainerrea dira. Eta hau, oin, oliba, olio txorrota batekin, jungo gara, hemen nazten. Eta biltzen, ez? Eta gero hori, bildu, sartuko ditut mauka batean, hola ningo dut profesional bezala, mauka batean sartu, eta, bueno, doa pixkanaka itxuratzen gure gaurko errezeta hau, egin dezakezuela, bueno, egun berezi baterako segia daulako gauzak beti, egun berezikin da identifikatzen ditugu arrautza beteak, gure etxean arrautza beteak atunaekin, amaionesakin ziren asteburetako gauza balen, txikitan. Eta haitxak jartzen zituenean, olatu egiten genion da. Nire hori udan nire etxean asko jaten die, nire amak itxeitxu da nik bebai errepikatzen dut, eta udan askotan, naiz eta asteburua izan edo astian zier, egalusia, gero tomate saltza, nahasi arrautz gorringoakin, eta gero itxen da golako ospinolio bat, hori ez, piper berdia, piper gorrixa eta tipuletan fin moztu, karatutxo txikitxotan, eta hori beste arrautz gorringo batekin, eta olixuakin, eta hori gainetik, eta fresko eta goxo. Mahonesa barik, gainera, osasuntxu. Fama txarra daukate batzuek, bueno, hor, izan du sasoi, fama txarrakin da, arrautza jani, nik egia itzein dudan, eta txorienen hainbat dietista eta nutrizionalista eta izan ditugu, eta haiek esaten dute. A ber, egunero jateko ez, baina astean 6-8 arrautza, pertsona heldu batek eta osasuntzu eta ondo dauenak, inungo arazorik gabe. Horrek prentsa txarra izan zauen, igual, ez dakit, 80. hamarkadan, 2000 hamarkadan hasieran hori kolesterolagatik dagoela, baina gaur egun pentsetan dut mundu oso bat dakixela arrautzak ez dila txarra. Patre,
arrautzak batzutan, kontua da, nola prestatzen dituzun. Frejituta. Aldamenean, patata frejitua beste olako baldekada bat, maionesarekin, ketchuparekin ez da izan, gero hori guztio, ogipila barra herrian, txof. Claro, ez da bakarrik arrautza. Claro. Da komplementu horredanak. Aldamenean damazkin beste guztiek ere, zerekusia daukate. Orduan, arrautze bihutzi pakean, jan arrautzak. Hori lagun batek itxen dago, juergan ataratzen denean eta agia daukonean urrengo egunean, esaten dago, atzo freskagarriak txarto hain sostan tripara. Freskagarri izango da, ez da izango beste hore... Azkenengo freskagarrian inizotzak izaten dut, horrek egiten dute. Ostu eta... Arrautzak ez, igual izango da hori txoixua, oixa, olixua, irubiarra... Hori izaten da, normale. Holan be, jateko moruen. Baina hori nengo itxugu, hobetu. Txon, honiokoan bitu. Taula pixka behar bitu. Bai. Eta orain, ogia frigitu behar dut. Ogi honetan, frigituta, jungo da gero... Ogi hau, laukitxotan moztuko dut, eta, saioa aurrera doan ez, eta zure errezeta probatu nahi duen ez. Hau, esan dakoa, laukitxotan moztu, eta frigitu ingo ditu. Eta gero izango da, hauek, olibak, pusketan moztu, sartu hemen, utzi, eta etorriko gara platera muntatzena. Eta gero da labean sartzen besterik ez. Gaurko bigarren errezataren osagaiak hemen ditugu, esan dakoa, honek labera joan behar du orain, hemen ari naiz, arrautza jarritu barruan pare bat, ogia frigitu inditut olio pixkatekin eta gurinarekin, eta orain, esan dakoa, tomatera. Olibak ez? Ai, olibak egia da, ez kerrak zu hemen zuden, Patri. Frogan jarri zaitu nahi zaitu da, oso ondeko zaitu. Olibak orain astuko ditugu hemen, eta orain bai, traseu zaila, bapatian, Oso italiarra hau, Bueno, bestera, azten bagatzen bai, tomatia bota eta olibak. Baina, emaitza berdina izango zen, Patrizu guzti? Edo olibak arrautzen gainean da gero tomatia, bueno. Ordenak ez dago, ez? Ez dakit, aldatzen duen, gero emaitza azkeneko. Saporia ziur, Hemen, dana ondo, ogiak eta hemen, ahora sartzen dugunean koskaitean, hoi kurrizkariak harrapatuko ditugu, arrautza, tomatearen albaka usaia izugarria eta gainera antxoena gehituta, zer esanik ez. Parmako gazta eta labea 200 graduta daukat eta honek gutxi gora era 15 minutu ero beharko ditu. Eta parmako gazta bakizu ez dela urtzen beste bezalolan. Gatu galoko kurruskari hori da. Bai, itxena Oskol bat ingo diogu. Hori da, urtu baino lehen itxena gogortu eta lan marroixka jartzen da. Beldur gara bota gehiago. Bai. Hala, nik, hau, atzera, eta labera noa, ondo. Zerbitzari bat izango aniz bezala, 3. maila noa. Eta niko intxe? Honei, bultia emon, eta kontauko zuet. Venezian izan nintzela abenduan, orduan, olako eskapada sorpresa bat oparitu ere senarrak, pelikuletan agertzen da bezala, eta han, pasta Venezia erara jangin, eta zu jakingo zu, pasta Bologna erara, bai. Pasta beste hiri batzun erara, bai ez? Errobatar erara, bai, Genovako erara, Genovako erara, pestuak Siciliako erara, bai, Barcelonako erara. Bai. Eta orduan, Veneziako erara, beste bada. Eta nola egiten da, Patri? Eta hau da, ontxeko takotzu zelandan. Lehengo ingo gurina urtu olixapur batekin tipulak ondo erregosteko, marroixkak egon arte, gero ingo usalda gehitxu, antxoak, eta ondo birrinduko. Pasta egozi ingo, eta gero saltzakin nahasi eta gazta birrinduakin zerbitzatu. Beraz? Titau? Lehengo ingo... Antxoak berriro ikusten ditugu hemen, pasta plater batean, eta gero eta ohikoagoa, egia da nirik jendeak kalean da holan geratu izan abe, eta esan diate, probatu dugu hori antxoa botatzeana, eta ikutu zoragarri. Oso gozoa. Bai, aukitzen da. Eta gaina tartean, kipula erregozita badauka, kipula erregozia daukan edo zer gozoa dago. Eta kipula erregozia zerekin da gozoa? Edo zerekin.
berdin da, arraia bigarrenak, ensalada bati ere kipula erregosi pixkat gainetik botatzen badiozu, horri ere zoragarri. Nik pasta aukeratu dut olan taiarin batzuk, baina hemen espagetixak, normalian pasta luzia izaten da saltza honekin zerbitzatzen dana, baina, bueno, bakoitzan aukera. Horlan taiarinak, espagetixak... Errebarik, padre? Ezen, zerreko. Eta ointxe, ez dauka misteria hundirik, bakarrekin bida, hori, hementxe. Kipula erregozi? Kipula erregozi olan juliana erara, bai. Marroixka geratu arte horan karamelizatua geratzen danean, horregatxik egin bidie, bueno, 2-3 komeni, honek haundixa die, beraz. Bueno, batekin be, nahiko. Eta hori sukaldian arabera, ni hori ibiltzenaz, bueno, ibilinaz, probau izan dutenean, ordu baten edo, zu basuan, hau kosinatzen. Hori, zuen pazientzien arabera, hor, bizkaitar saltza baten sekretua, ero marmitako baten sekretua, ero esaten dute. Kipula ondo erregostea, eta hor, ordu bat, 2 ordu, eta 3 ordu ere entzun, eta ikusi izan dut nik, eta egia da, bueno, jendeak ez da, jatetxetan da galdetzen dut, 3 ordu erregosten da. Hombre, zure lana hori danean, zuzukalde batean egin bar dituzunean 10-12 ordu lanean, gaur egun, 8 espero dut egitea ero jendeak, ze txandak eta egiten dituzte, zutan usten duzu, gaina normalian txapa ere egoten da, ero holako plantxa handi bat, eta plantxak dauzka atalak, zu indarrez berdinekin, eta jartzen duzu iskina batean, eta utzi orduak hor. Eta orduak errez juten die. Begiratzen. Bitartean juten zara iken, zer dauka gehiago, hor, bigarrenetakoak bizkaitar saltzain bardu, bizkaitar saltzaiten den bitartean, doa prestatzen guarnizioak, doa prestatzen, zerbait saltzan ero untzia, ero bustana, ero zerbait daukala. Hori egiten doa. 3 vuelta eman, venga, jarraitu beste zerbait egiten. Kafetxo bat hartu norbaitekin. Beste 3 vuelta eman. Horrela, eta horrela, orduak, lehen Patrik esan dut, tamales, batzutan, arrautzak, grisak, ero marroiak jungo dira maira, baina egia da, askotan, kipula bat, 2 ordu usten badugu hor, erregosten poliki dena, karamelatua geratu arte, zoragarria. Mostin minutzen da, 2 ordu usten badugu, behitxu, golan atarako da. Hau da, telebistako magia tramposa ez, nik egin jot. Orduan ez. Goiara ere ez duzu behar. Hori da, goiara eta dana, ekarri osartakin eta dana. Berez hori erregoziko dugu bai, eta berez saltza baten bidugu, baina holan, puntu honetan dagoenean marroixka eta goxo-goxua, hau, hori gurinakin edo olixuakin egin ja, eta ointxe ingo, birrindu. Beraz, hemen txaukau hau, jarriko dugu apurat barazki salda edo oiasko salda, SB, 100 mililitro. Eta beste osagai guztixekin, jasiko gara. Patri, hori, abenduan egon zinen hor, eskerrak, zemendik aurrera, hor bakizue, Venezia munduko hiri bizitatuenetako bat izango da ziurrenik. 20 milioi bizitari urtero jasotzen ditu. Badu jendean, betxu nik joan nintzen justo 21-etik 23-ra. Beraz, izan ziren justo hori Gabona aurretik. Eta mundu osoak esan zuzan, edau, kristoneko jendian, arritxu imigatzo. Eta ez nahi beste arritxu, nik pentsatzen dut horrek eguna diela holan Gabona aurretik joetekoak. Beraz, libra aukitzen bazue. Nik egia esan, joan da, behin egon da naho Venezian, izan zen, horre Dolomitetan lasterketa bat neukan, eta hegazkina, hemendik Dolomiteetara juteko azkarrena, hegazkinean Bilbotik Veneziara egan egitea da, eta eroan kotxe bat hartu, eta ordu terdian, 2 ordutan ero Dolomitetan sartzen zara, ez? Eta, bikotearekin, torri zan lasterketara, eta, denbora sobra geneukan, lur hartu genuen, eta zaten, baliatuko du Venezia pixkat bisitatzeko. Eta zan hori urtean zehar zan apirila, ero maiatza, ero zan, da esan jende askorik ez genuen aurkitu, azte bitartean jun ginetez, eta, esan dezagun, gozatzeko aukera izan genuen inungo la jendetzarik gabe eta hori, eta, oso polita, gogoratzen ez beroa egiten zuela kristona, eta usaia, ez zitzaidan gehiagik gustatu, horre kanaletatik zetorren usaia, usaia ezan oso atsegina, izan ez da, beroak eta ura oso garbia zegoen ura. Guk istripu bat auki egoen. Eta han zauen egazti batek, ez lan ditzen die... Zein jotzun? Honek txurixak itxasuan eta kaiak. Kaio batek. Baden izai egin eraso. Eraso? Gero ikusi goen plazan, zela olako kartel pila bat, Kontuz ibiltzeko kaioekin? Janarixakin,
Eta orduan lehen izabien, pizza bat jaten olan kalien, eta batekin zotzan, eraso lapurtzeko pizzia. Eta gero, eskuan daukala, eskuan platerean daukala. Bai, oran, sorbaldan bultzatu inzotzan, hau lapurtu eta gainera uso pila bat etorri zian. Eta usuak konpintxauta gainera. Hori da. Beraz, kontu zibili bidan, Venezian, bintzat, txoixekin. Irlandan egia da, bai, eta hemen aipatu nuen, uste dut, izan ginenean, beleekin harrituta geratu nintzen, beleak erean, hemen gozoa bezala, baina bele pila bat daude, eta mai inguruan ibiltzen dira, baina hortik, eta egia da, mai batean ikusi ginen, altzatu zirela komunera joateko, eta deskuiduan profiterol batzu zeuden, eta beleak profiterola jaten, txutxua. Eta hori, baina etzegon maia jendea, baina jaten zoa zela, eraso egitea, hori ja iruditzen zara. Bai, izan zen pasada bat. Orduan, hemenik aurra Venezian juten bazate, hori, hori, arrisku hori izango zuen, eta gainera €5 ordainu barko dituzue iria bizitatzearen, zemendik aurrera, Venezia bizitatzeko atzerritarrek €5 ordainu barko dute, herrian sartzeko, eta 25 pertsona baino gehiagoko taldeak eta ez dituzte utziko egiten. Bai, olako. Txikiago, ez dela, kalestuak dira toki askotan, eta hor pilaketak eta gertutzen dira, eta orduan, hori ekiditeko pixkat. Bai, normalian hori, tasa turistikoak eta, pasatzen dira, eta hiri askotan dauz, ez? Eta Venezia bakarrik, Veneziako gauza bat bakarrik, normalian izaten dira hori eguneko eta pertsonako, €2 bat. Bos ja... Bos desente di, Hombre, egia da... Bermatzeko apurtxo bat... Nik, ez da beti esan da, ni hiriburu batean ezingo nitzateke bizi, baina gaina olako hiri bat ez oso turistikoa dana, eta zena izu esatea. Ja. Ez? Hori, egunerokotasunean, gogorra izan behar, nahi duzan zu etxetik atera, eta hor taldeak turistak pasiuanan argazkiak, Patrizia Vitelli, fotora, eta bai, gisa da, ez gura gaitxak, ez? Ez duz. Botako gila, ez dola. Bai, gisa da deserosua dela, eta azkenian, zentruak bihurtzen diela isa Venezian behintzat, isa museo bat bezala, ez da, ez da. Parke tematikoak. Kopiste isa bat, edo, ez da, ferrete isa bat, edo, ez da. Da dana, hori. Eta gaina, turistentzako. Hiriburu hauek danak berdina dira, nahi desan, taberna, jatetxe mundu mailako denak berdina dauzkate, eta bat ekusi eta beste bat ekusi, dana berdina. Atako ez zu platertxo bat zigor? Sakona. Sakona, bai. Horre, pastakoak deitzen dut zagonak. Pasta edo sopakoak. Sopakoa nahi oso? Sopakoa. Momentuz ez. Honi gaztarik ez, Patre? Bai. Honi gazta bai? Bai, honek eramaten zauen, ja, ez da hit. Ja. Zango dio, bai. Zugu, bai, gazta botatza zuarrautzai. Bai, gaurre gazta kontu dauzkau. Eta arraina tartian be. Ditxolaken, minimalista gaur. Eta honek eramango dugu, zebe gazta. Apurtxo bat. Eta nola ez. Hau ez dut esan baina. Piperretza, eta oliba txorta bat, eta... Venga, bota batzabe bai. Nik uste dut ondu aldugula modu askotan. Oso ondo. Bitu, lehenengo moduan hau jan aldugu. Bai? Eta ero bigarrena ja, labekoa momentu batean dago, Bai, eta hau badago lan, ez? Ados. Biak balioko lukete, lehenengo moduan, Ados orduan, gure gaurko eguneko menuko lehenengo platera, pasta veneziatara. Zarrezka. Ea ba. Eman. Honek bildu. Bildu, altzatu. Bildu gehiago. Bildu berriro. Nik italiarrekin horrela ikasin. Bildu. Bero. Oso goxo, krematxu. Eukit tipulan hori puntu dulzia. Più bello! Oh, ragazza! Viva Venezia! Eta gora eupa. Eta oin txarrautzak. Gai, hau jasoko du, eta arrautzak kanporat. Zerako itxura, gure gaureko eguneko menuaren bigarren platera. Bai. Arrautza betiak. Bai. Nik baukaz arroizka gainera prest.
Ez atzeman horrekin. Tau pintxua. Baina, karo, oin, erdi bat, bueno, ezin da jan erdi bat. Bestiak Zer da? da, erdia normalen atunakin da. Bai. Maionesakin, horrek oso bat erdi bat jaten da. Hau ez, honek badauka. Hau ez. Eta gaina dauen beruakin oin. Hau ez. Hau, altzaten gotolan pixkat, Bai. hauek izango ziren, gure. Arrautza bete, gainerreak, eta hauek jango ditugu, poliki-poliki. Arrautza bat, Putza handi erdi bat zaik, zurek antzako, eta beste erdia niretzako. Eta... urtu da azkenean, Bai, urtu da. Ia, Maite ditu arrautzak. asko. Haunek egunetan ekarri barritxota, errezetak egin barritxota arrautzak. Eta behitxu, gainera, ogixaik entzajako hori kurruskaria eta egoten da bidun diguna. Biguna. Ogixa bakarrik hartu dut. Kontuz, oso bero dau. Saio erdia jongo zaigu hemen putzeka. Ba, bueno, ingo igual agur. Eta bixera etorriko gara. Ja, hau hotza dagoenean. Beste bi errezetako sinatzera, zuekin batera. Ondo Gaurko. izan. Gaurko betzea, kostatuko zaigu. Bai. Saiatuko gara. Eh. Agur. Bien.